Pottoka nausira gure gizonari. Gure gizonari denboran pottokak ez emaiten sosa, ez zuen ez egiten Parisen afera. Erakaslea ez dago hemen. Sagaiten haren beha egon gitazke? Zai gaudelarik, ordinagailuan notak ikusiko ditu. Tresna pitz ezazu. Seka noten nozira eta zure fitxa. Hemen daukat. Izena, Jon Oienart. Adina, 16 urte. Ikasturtea, 83, 84. Ikastaldea, 2. Hori banakien, gero, zer? Euskara. Euskaltzale ona. Euskararen garrantziaz aurten ohartu da. 13 ongi. 13 ongi? Ez da aski niretzat. Demagun 16, bikain. 16, bikain. Frantsesa ongi idazten du. Literatura hobeki ikas dezake lan gehiagorekin. 12 ongi. Ohar eskorrak kentzen ditut. Bloke bat egin eta ken. Literatura hobeki. 15, bikain. Gaztelera, ulermen eta irakurmen onak, mintzamen eta idazmen mugatuak. 8 gutiegi. Gutiegi bada, gehitzen dut. 11 aski. Matematika, buru argia baina alfera. Ez dago geldirik lagunak zirikatzen ditu. 10 aski. Buruagia eta kitio. 14 ongi. Informatika, tresnak aski ongi derabiltza eta testu lantzen badaki. 11 aski. Testua hobituko dut. 17 bikain. 17, bikain. Kirolak eta gimnasia gustatzen zaizkio, mutiko zalua eta malgua da. 15 bikain. Bai, ados. Oroak, hobeki egin dezake ikasgai guzietan, bataz besteko aula. 11 aski, doi. Oroak, ongi, ikasgai guztietan. Eta bataz bestekoa zenbat da? Geldi, erakasla badator. Memorian sartzen dut. Debukeria! Bataz bestekoa ez dut atera. Sagaiten haren beha egon gitazke?
Demagun 16, bikain. Gutiegi bada, gehitzen dut. Geldi, erakasla badator. Debukeria! Bataz besteko ez dut atera.